Nik aragitako behia dauzkat, limusina arrazakok, eta limusinak frantzesak bia berez, katorriz. Orduan, bidei bat egin nunen Frantzia erdialdea, Dordoina ingurua, han baserri baten bazkaltzen nahi nitzala, ateaziaten ensalada bat, alino diferente batekin, eta atentzioa eman zian, eta galdetu nion, etxeko Andre izan nion, eta honek zer dauka, letxu honek zer dauka. Eta esan zian, honek intxorro lilua. Eta orduan momentu hartan pentsatu nuen, aiba, intxorro lilua, Euskal Herrin dauzkaun intxor pilakin alperri galtzen, bildure ingabe, etekinik atea gabe, etxetikan hasita, esan nuen, bueno, hau da idea bat, Euskal Herrira eman bertena eta martxan jarri gardetena. Eta 10 urte pasaria, baina azkenen bintzat lortu dugu, bereiek eiteguena, intxaurra hartu eta olio bihurtu, eta gero sukaldea utzeko eta erabiltzeko, hobeto aprobetxatzeko azken baten, hemen dauka jendek nahi dunantzat, konsumitu nahi badu.